Euskara, Araba, Bizkai eta Gipuzkoara antzinaroan heldu zelako hipotesia, alegia arabarrak, bizkaitarrak eta gipuzkoarrak, erromatarrak iritsi zirenean euskal sustraikoa edo euskal enborrekoa ez zen hizkuntza batean mintzatzen zirelako ustekizuna, ez da atzo goizeko ideia linguistikoa. Gaur egun bizirik dirauen ustekizuna da. Izan ere, gaurko zenbaiten iritzirako dagoen informazioa urria eta behin-baino gehiagotan zalantzazkoa izan arren, dagoen apurra aski da Gipuzkoako antzinaroko hizkuntz egoera ezagutzeko, eta hemen gehiagorekin edo gutxiagorekin antzinaroan erromatarrak iritsi zirenean, jatorri indoeuroparreko hizkuntza zelta bat gailentzen zelako hipotesia defendatzeko. Autore horietako batzuk hizkuntza paleohispaniarretan izen ona edo ospe ona duten adituak dira, euren lanak zabalkunde handiko liburu eta aldizkarietan plazaratzen dituztenak, eta horren bestez merezi zuen defendatzen duten hipotesi hori egiaztatzen edo txarresten saiatzea. Lanaren helburua da Gipuzkoako antzinaroko hizkuntza egoeran argi egiten laguntzea. Horretarako, epigrafiatik eta autore klasikoen liburuetatik atera daiteken informazioa era bateratuan aztertu dut, eta Erdi Aroan eta gaur egun lekukotzen den euskal onomastikarekin alderatu. Epigrafiatik eta erromatarren garaiko geografo eta historialarien liburetatik ateratako informazioan oinarri hartuz, kosta egiten da antzinaroan, Gipuzkoan, jatorri indoeuroparreko hizkuntza zelta bat gailentzen zelako hipotesiari eustea. Garbi xamar dagoena da, probintziaren ipar sortaldean, euskal sustraiko edo euskal enborreko hizkuntza bat erabiltzen zela. Hori erakusten digute, hori adierazten digute Andrarriagako estelak edo jarriak eta Oiarso, Oiartzu toponimoak. Esparru horren eta gainerako lurraldearen artean ordea, sumatzen ez da antzematen, hizkuntzaz bestelakoak ziren bi esparru banatzea ahalbidetzen duen mugarik edo alderik. Diodanaren adibide garbia da toponimia, bai euskal jatorkikoa, bai latinean jatorri duena. Arkeologiari erreparatze badiogu, esate baterako Pirinotako kronletxeen banaketari begiratze badiogu, ez da ikusten bi Gipuzkoa banatzea ahalbidetzen duen inolako arrazoirik. Hortaz, gaurko informazioaren argitan, kosta egiten da irudimenezko bi Gipuzkoa horiek banatzea. Ez dut esatenik, ez da esan nahi ere, probintziak ondare indoeuroparraren ekarpena jaso ez zuenik. Ezaguna delako, probintziak mesetaren iparraldearekin hartu emana izan zuela. Arrazoizkoena hori da, eta arraroa alderantzizkoa. Garaian garaiko kultura eta hizkuntza nagusiek arrastoa utzi dutelako Gipuzkoan, latina lekuko. Baina gauza bat da ondoa
eta bestea azala edo gaineko aldea, eta badirudi ondare indoeuroparraren ekarpena horixe dela, azala edo gaineko aldea. Hortaz, badirudi, antzinaroan, erromatarrak iritsi zirenean, euskaldunak hemen bizi ginela, eta gure hizkuntza edo euskararen orduko sustraia ez zela ona antzinaroan Nafarroatik heldu. Gaurdaino iraunduten toponimoen artean bada sorta bat edo multzo bat, idatzizko informaziorik ez dagoen garaia argitzeko informazio arras interesgarria eskain dezakena. Mailegu zaharretan jatorri duten toponimoez ari naiz. Izan ere, toponimo horiek sortu edo heldu zirenean zuketen forma gutxi gora bera ezagutu daiteke eta neurri batean data batzuekin lot daiteke. Esate baterako, latinaren aurreko ama atzizki indoeuroparra duten toponimoen edota latinetiko deantroponimikoen hizkuntza trataerak erromantzarekin batera ezina denak eta euskerak berezkoa edo barnekoak duenak argi xamar erakusten du hasiera-hasieratik izen horiek sortu edo heldu zirenean hemen bazeudela euskaldunak. Izen horiek ez daitezkelako azaldu edo argitu euskaldunak egonezean. Adibide bat aipatzearren, Getaria herri izena aipatuko nuke. Getaria herri izenak latinean du jatorria, hain justu Kaetarian izen geografikoan. Kaetaria hori nolabait ere arrain lantegi adiera duen izen bat da, ezta? Kaetarian latineko horrek euskaraz Getaria eman du, bai Gipuzkoan eta bai Lapurdin. Eta horrexek erakusten digu latineko izen horrek euskararen barruan izan duen trataera. Euskarak berezkoak dituen aldaketak eta euskarak berezkoak dituen zenbait gauzei heldu edo eutsi dielako. Galizian bada latineko Kaetarian izen horretatik sortu den edo datorren izen bat, hain justu Zedeira, eta Getaria eta Zedeiraren arteko aldeak erakusten du, izen hori ona iritsi zenean hasiera-hasieratik euskaldunek erabilitutela. Oso eskertua nago Euskaltzaindiarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin. Aurrenekoarekin lana kaleratzeagatik edo plazaratzeagatik eta bigarrenarekin argitalpena babesteagatik, behon deiela. Ez dio alperrik, esaera azarrak bat ez da batera iristen, bi terdi. Bide batez, nire eskerrona helarazi nahi diet Patxi Salaberri maisuari, onomastika batzordeko Pascual Rekalde eta Roberto González de Viñaspreri, eta Euskaltzaindiko argitalpen zerbitzuko Jon Hartzari lana prestatzen, zuzentzen eta maketatzen emandako laguntzarengatik.